adi, gaur Mirri eta Txiribitori ziri galanta sartu behar dieteta. Zaudete, adi egon, begira. Isilik egon. Zuek deus ikusi ezpazen dute bezala, Hola, xe. Tripontziak! Aixue, abesteko gogoz etorri altzarete! Horixe! Aizak, Txiribiton, ikusi alduk txirrik kanpo la rosa hori! Ez, oraindik naiz etorri, eta nien naiz kanpo la rosa. Ufa! Zizkerrak izaizen etorri, denok basakiagu, soso aspergarri mortala izela. Enaiz etorri ez, baina etortzen aizenean enteratuko zarete. Enteratu? Uke saukiagu zertan enteratu beharrik, den asakiagu, Basakiagu adibidez, nolako adire nire belarri mosoloak. Zorionekoak zuek etorrien aizelako txorimaloak. Gu txorimaloak? Ibai txorimaloa. Txorimaloa ez, txirrimaloa. Iristen naizenean baten bat damutuko da errotik. Bai, etortzen bali maiz, edarki damutuko zaiguke, lokartu ingo baitu. Basta! Da! Ez aiz etorri, Bada, etorri ez aizenez, Pinotxo gezurtia, ez dauka purrustaka azteko eskubiderik. Txiribiton, nola ez du dela kantatuko? Tira, txantxa bat besterik ez da izan. Eta gainera erdipurdia tera zaidak. Ba, hurrengoan, asmasak txantxa obea. Txispon! Tira, utziko didazue kantatzen, bai. Utziko diogu? Ba, utziko didazue. Tira, bai, utzi dazue. Tira, Txiribiton, utzi dazue. Mirri, utzi dazue, mesere. Nahikoa. Tira, utziko diagu gurekin kantatzen, bestela, Santo Tomaseko txerria, baino tamalgarriagoa gehiatukoa. Santo Tomaseko feria, txorizoa eta gogia, lapurrak ibiltzen dira, irikia dobegia. Abenduaren 21, Santo Tomasen eguna, Euskal Herriko toki askotan, jai zelebratzen duguna. Horreta beratz jende askori, maisak ordatzen zaiguna, festa handiak izango dira, etorri askar laguna. Santo Tomaseko feria, txorizoa eta ogia, lapurrak ibiltzen dira, iriki ondo begia. Egun horretan pentsatzen bada, feria ikustera joatea, beldurrik gabe etorri lasai, zabalik dago atea. Goizean plaza ikusiko da, gauza ederraiz betea,
falta duena serbitutzeko badago borondatea. Santo Tomaseko feria, txorizoa eta ogia, lapurrak ibiltzen dira, iriki ondo begia. Santo Tomaseko feria, txorizoa eta ogia, lapurrak ibiltzen dira, iriki ondo begia. Tan-ta-ta-txan! Aurre eta gazte, senar eta emazte, zuekin guztiokin, tortillak arraultza gabe egiten dituen mago bakarra, Pepetxa! Ezpata honekin, grabitatearen legea desafiatu, eta zast! Pertsona bat erditik egakiko dut. Ea, voluntarioak behar ditut. Zu? Edo zu? Edo zu? Oinokumeak. Tira, borondaterik gabeko voluntario bat beharko dut. Maitane! Banua, hemen txenago, arratsaldean laguna, zer moduz barainain? Ez alduzu bazkaldu, zer moduz barainain? Erdi ba, aizue norbaitek deitu diala iruditu zait. Ni neu, senyorina bambina. Tira, sartu kutxan eta itxi begiak. Alejo! Ni sarkofago sartu? Barkatu, baina nena ez momia bat, Barkatu, baina presa daukat. Lagunok, barainainen belaunaldi oroitua izango den erakustaldi bat eskainiko dizu. Listo. Gaizki hasi gara, Pepillo. Ui, egin aldiazu asegurua. Tira, bueno, asegurua ez. Baina aseguratu egiten dizut dena ondo irtengo dela. Ui, Pepillo, Milwaukeeko harakin ematen duzu. Tira, bai, arrazoi duzu. Pepetxan harakin izena da. Ez du bat ere glamurrik. Izen artistiko aldatu behar dut. Ai, nire ipurdia, aiene, ostakiztena, improvisatu zerbait. Ai, Lagunok, Merlin Astondoaren lehen eta azken erakustaldia ikusi duzue. Sayonara, babies! Pita, hemen dator Rasianita! Gora kauza! Gora izkambila! Eta batez ere, gora ezantza!
Adiskideok, Txiliton, hon hemen, mirren azken aurkikundea, azken asmasioa, makina, kaskezur, lastantzailea. Aderra, Zertarako balio duen? Honek, makina zoragarri honek, inozoen kaskezurretan izugarrizko gaztakoak ematen dituz. Txiliton, erakustaldia nahi? Ederki ba, nire bihotzeko laguna izenez, erakustaldi monumentala egingo diat, Bat, bi, eta hiru! Txiliton, bizkor, ez egun denborari gal, makina kaskezur lastantzailea, ire sain zagoketa! Horretarako ere, Txiliton, babolio, kokolon, Kendu hortik mesedez. Horrela egin behar duk, bat, bi eta hiru. Rilas, aizue, makina honek, mirrifobia dauka, Mirrifobia, Bai hori Txiliton, arrazoi! Txirriduk geltoki honetako zapaburu printzipala. Berarekin probatuko diagu! Ara! Zer dau? Katapulta bat? Makina ederrez zoragarri honek, pertsonen inteligentzia eta adimena neurtzen dik. Mambolio, izilikango, txalatari kontakatilu, txibaton. Ni naizen ez hemen txukuna eta azkarra, nik neronek neurtuko dut makina honen gaitasuna. Ea. Ea. Oi? Ai, bada, gezurra badiru ere, ez ditut makina martxan jarri? Kendu trabatik, txilindrik! Garbixaok, hemengo talentoso bakarra, supermirri dela! Bati eta hiru! Opera, porrot egin dia nire elbazioarekin frakatxatu egin dia! Ai, mirri, argizago kasmatzaile izateko ez duala balio, motel. Baina, kantuan eta dantzan egiteko bai, hortarako balio duk. Hortarako ere ez frakazutu guan nau, hortarako. Bai, balio duk. Ez tia balio. Bai, balio duk. Ez. Bai. Ez. Bai. Ez. Bai. Ez. Bai. Ez. Baiezkoa non nahi, jarraituko dut teman kontrakorik ez dut nahi. Ez da txarra berez,
eutzi ez eskoari, barrez eta negarrez. Baiezkoa non nahi, jarraituko dut teman kontrakorik ez dut nahi. Ez da txarra berez, eutzi ez eskoari, barrez eta negarrez. Oparia guanatzeko irrikitan gaude, baina hori bai, dena prest dugunean, bai, Pepito? Bai. Ez. Alper kuadrilla! Ara, hemen daude. Tira, hop. Iritsudeak atxibiluak, erruleta. Baita erruleta ere. Itxoin hemen bertan. Orain bai nagusi, orain bai. Ederki ba, opari mordoa daukagu jokoan, eta batek bakarrik eramango du. Ia ba, hautagai mordoa daukagu lagunok. Parte hartzailean dana! Ikus dezagun gaurkoan zein jokatuko duen. Ia ba... Isiltasuna mesedez. Amaia Eraso! Opari honna emango duzu seguru. Ia ba, ondo bazkaldua duzu? Bai. Bai, ez da, ze bazkaldu duzu esan gure lagunei? Purea. Bai. Eta aragia. Eta aragia, Oso ondo, ea, kontai guztu polillo hori, non pasatzen dituzun zuko porrak? Nora joaten zara horretan? Goñira. Nora? Goñira. Ara, ederki. Aizu maia, eta azkeneko galdera, norbait agurtu nahi alduzu? Bai. Aber esan, Ama. Bai, eta hori bestik ez? Ba, orduan musu handi bat bialiko jo guzture amari, eta lagunok, ederki! Hola zian azteko unea da, baitxe bertan. Primera, lagunok, orain, katxiruloak ipintzeko gara iritsi da. Egiten da programa honetan aizue. Ederki baizue, lan gogor honen ostean, Amaia, gerturatu. Etorri, Amaia. Amaia, gauzatxo bat, hasi baino lehen. Ara, 6 opari onak dira, bai, baina, 2 oso txarrak dira. Argi geratu dadila, Kakusai eta sorgina. Eta bain galdera bat, zeintzuk ez dira atea behar? Zeintzuk ez dira atea behar? Ederki ba. Beste 6ak bai, beste 6ak bai. Amaia, argi geratu da, bai. Hartu, ja! Eskerrak ez da? Bai. Azkenean, Juanita, gure detektibe, ausarta. Kirola gustatzea zaizu? Bai. Bai, ederki bain enteratzen zaitezke, raketa zoragarri honekin! Oso ondo! Ara! Begira zeo pari polita izu, tenisean jokatzen ikas dezakezu orain primeran, Noski bai, zantxasiko gata, gero arte, hau! Oazen, raketa, bueno, oazen!
Lurrako kertu, eta infernuko sua lertu. Hontzaren bizarrak, aupa Grazianita, egin, ez da Napolita. Kakatu alumekin egindako plumeroek ez dute pitori balio. Entzun lagunok, gaur guretzat oso egun garrantzitsua da. Begira, Beethoven ospetsuaren pianoa oparitu digute! Oso piano itxusia da, baina tutulu honi ilusioa iten dio, ezue. Begira, piano famatu honek, aizue, aingeruen musika sortzen du, sonata zerutiarrak. Hemen ordea, ez dago aingerurik. Beraz, Txiribitonek egingo dizue agerpen musikala. Baina, zer raio da hau? Izaldakizue, txalo guztiak mirrirentzat izan behar dutela. Ezak, Txiribiton, ze egin du publiko guztia pozik egoteko? Gozokiak banatu edo zer? Zer, piano emanaldia egin duk? Eta ze pieza eskainiek Puskerraren sonata? Ai. Txiribiton, basurde alena, beira! Berriro ere, piano zoragarria ukitzen badut, jata ipurdian ostiko bat emango diat, ipurdi potolo horren erdian. Babolio! Eta nik beste ostikada bat propina. Eta zuzenean, Parisaino bialiko haut. Bonjour, bonjour, Paris.
Eiffel godorretik, bala gaur hiru bailazok irten, gatoz Euskaditik. Avec une cravate, gorria jantzirik. Bonjour eta, bonjour Paris chéri, Eiffel godorretik. Bonjour denoi, Bailaxoak gara, je suis txirri, eta je suis mirri. hau txiribiton da. Ez daki frantsesez, Ez daki erdaraz, mutua denez ez da euskararik. txiribiton xarrak. Jarri baino lehen, dena preste duki behar dugu, Pepito, bai? Bai. Aizue, etorriko altzarete derrepentean. Ara. Hemen dira gure dantzariak. Erdian mesedez, nire argazki handi ikusi behar baita. Hori da, orain bai nagusi, orain bai. Azken ikutuak eman dituzu, eta orain jolaskidea aukeratu behar dugu. Ia ba? Araña indar mordoa, orain goan ere. Espero duk bigarren jolaskidea lehenengoak bezain zorte ona edukitzea, ikus dezagun ba. Ia ba, zein dugun? Musika. Isiltasuna mesedez. Asier Esparza! Arratxaldeon, Asier, nungoa zea? Iruñakoa, ederki. Osondoa, konta iguzu zeintzu diren gehien gustatzen zaizkizun kirolak. Futbola bakarrik, besterik ez? Eta txirrindulan ibiltzea. Osondo, beraz, futbolari eta txirrindularia, ondo. Iongi, aizu, eta galdera bat, norbait agurtu nahi alduzu? Nire aita eta nire ama. Zure aita eta ama, beraz agurtu eta geratzen dira, eta gu jolasean hasiko gara, bai, Pepito? Osondo, zatoz nerekin, Asier. Zatoz nerekin. Hemen jarriko gara. Asier, ikusi, katxirulo guztiak euren lekuetan kokatuta daude, baina gogoratu. Bi ez dira atea behar. Sorgina eta kakusai. Hoiek ateratzen balin badia zureak egin du, Asier, beraz? Beste seirak bai. Kontzentratu, hartu erruleta. Hartu. Eta eman gol! Ederki, badakizu zen tokatu zaizun? Zer. Abentura berria bizitzen hasteko, kanpin denda zoragarria! Ia ba? Ara, zer nolako kanpin denda, bidaiatzeko lehen guzuekin, lagunekin, akanpadan, mendian, ederki pasako duzu, Tira, oporrak planeatzen hasiko gea, gerarte lagunok, agur! Kanpin denda! Hau pasada. Laster, ni bezalako txima luzeak eramango dituzue denok.
eta baita ere larruzko txupa beltza. Eta nirekin batera oiukatuko duzue. Gora kakusai, gora rock'n'rolla, eta gora heavy metal basatia! It's the final countdown. The final countdown. It's the final countdown.
hosti, hori. Baten ba. Ega jo. Ale! Concho, Lola Flores. Eta zu Manolo Caracol. Hau zer da, meloia? Hau, meloia. Eta zu, meloia. Bombilla ematen duzu, edo farola. Kristalezko bola honekin, etorkizuna iragartzen du txotxolo. Bai, Ba, nire azken asmazioa hemen daukadanez, jakin nahiko nuke arrakastatsua izango den, ala super arrakastatsua. Jakun, zezena, agindu txirrik egin behar duena. Zer dio kristalezko bolak? Ui. Asmazio horrek sekulako burua usteak emango dizkizula. Burua ustea? Horrek esan nahi du termostato hidroptikoa akaso ez dudala ondo erregulatu? Ja. Ba ez pare, funtzio binarioa berriz ere errepasatu beharko dutea. Txorra da gutxiago! Egin tira sokatik. Sokatik, tira. Hau da grazia, gora besteen desgrazia! Hori deskatalogatu egongo da. Maitasun zita duzula? Gorila itxusi batekin segurua. Jakun,
duzu. Amodioz mela eginda. Maitasuna buruko minak ematen ditu txiribitan. Bai, buruko mina duzu. Sekulako buruko mina duzu. Bai. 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 Gogoratu nire leloa. Grasiana sorgina. Etorkizuna orainaldi egila. Atención! Nire leloa ere ez da makala, Mirri Andrés, etorkizuna aldrebez! Ole! Kontxo, Aramis ustel. Ni Grasiana naiz, Grasiana. Oh, Grasiana banana. Suizidatu eginda. Hau intrusismo laborala da. Hemen ni naiz profesional bakarra. Aizu, kaka egin dugu. Orain bolarik gabe, nola asmatuko dugu etorkizuna. Kartak erabili beharko ditugu. Egia da. Mus! Izugarri gustatzen zait tarota. Zuri tarota eta txiribitoni turuta. Baina tarota oso gauza serioa da, txikito. Partidatxo bat. Ea asmatzen duzu nor izango den nire kurruskuskus. Oi. Impiusibilea, Zu oso itxusia zara, Kurruskuskus baten horrez, korroskoskus bat bilatu beharko duzu. Galdetu tarotari berehala, bestela, konjuroa egingo dizu. Lasai, senyora, lasai, Eta utzi kanjuruak Australian bakesantuan. Toro. Zap! Leonardo DiCaprio! Sentitzen dut, baina ni txiribitonekin komprometituta nago azken 34 urtetan. Pareja, de hecho. Espo kapitaina! Ai, aukera bakarra geratzen zaizu. Zinargai obligatorioa! Marrasko kangaio! Argazkiak ez dauka originalarekin zerikusi handirik, Baina hor konpon txiribiton!
Txiribiton, dibortzioa nahi dia, ipso facto. Porruxkuskus, Txiribiton. Oazen gure maitasuna lau haizeetan aldarrikatzera. Txiribiton, maitasun honek ez dizu inolako buruko minik emango. Amaika ikusteko jaioak era. Eta alabazan, ala ez bazan, sar dadila kalabazan eta irten dadila baraia ingo plazan! Badakigu ederki pasaduzuela gurekin, Batez ere nerekin, agur barainai! Aizu, guk ere alegin guztiak egin ditugu zuek gustura egoteko, Aupa Nafarroa, agur! Mira, artista galantak izan ditugu gure artean, Eta zintzo demonio ibili dira, txalo handi bat irabaziz gure Iratxo Barrabasa! Aljauna Iratxo! Aizu, rock and roll politiak dantzatu ditu elefanteak, eta lanbada ederrak eskaini dizkigu gure kirikinoak eurek ere txalo zaparra berezi dute, noski! Aupa! Eta ez dakigu aurreskuan ala dantza sueltoan ibili diren, baina beti dotore eta beste txalo handi bat irabazita, lehoia eta sagua! Eta ez kexatu, gezurra badirudi ere. Gezurra badirudi ere, geltoki azutik eta oso osorik utzi dute, txirri, mirri eta... El pobre Mercurio no tiene camisa, yo como la tengo me muero de risa. Mercurio gaixoak alkondararik ez, nik bat daukateta lertzen naiz barrez. 4 camisas tengo, laurak dira zarrak, adobia baneuka konpontzeko denak. 4 camisas tengo, laurak dira zarrak, adobia baneuka konpontzeko denak. Altza Felipe, trulalai.